euskara indatu egin behar dugu. Euskara pentsatu, sentitu eta ekin egin behar dugula. Noaz egiten duzu euskeraz? Nire hau familiaren gurasoekin, lagunekin. Euskaraz hitz egin. Bakarrik irakarlea, gurasoak gure artean, euskaraz hitz egitea gero eta gehiago, eta euskal kultura ezagutzea, eta euskal ohiturak barneratzea. Egunerokotasunean, ez bakarrik aste honetan. Aste honetan da bultzada bat egiten dugu aste honetan, baina egunero euskaraz bizitzea da gure helburua. Musika eskolara no eta euskaraz not. Nik entrenamenduetan euskeraz. Ni bai uste dut, euskara beharko leukela egun berezirik behar ez izatea. Euskararen egun ospatzen dugu abenduaren 3an, eta gero korrika dator, gaur pasatzen da hemen herritik, euskaraz egin daien, hor motibatzea, bultzatzea, eta euskaraz ematean sentidu egin behar da. Eta nik ez dakit edade honetan, orduen euskara bultzatzen jarraitu behar dugu, egiten dugu eta jarraituko dugu, ezta? Itxiten dugu lan zehatzen gara lagunek asetzean egiten euskeraz, bultzatu behar dugulako euskera. Eta gero bai lagunen artean bai saiatzen gara gero eta gehiago euskeraz hitz egiten. Ikasleoia izanaz, beraz, nire bizitza osoan, Karmengo aman bizi izan dut. Eta nola bizi izan dut, laburbilduz, euskeraz. Nola, txikitatik daukadazan oropenak dira nire andereño eta maizuak nola, abestien bitartez eta hainbat ekintzen bitartez, nola bultzatu nindutela ni euskaraz bizitzen. Eta orduan, hori dekot oroipen moduan, eta hori da gaur egun, eta nire 25 urtetan izladatu nahi deutxalana nire ikaslei.